Osasun arloko sindikate guztiek deituta manifestazioak egin dira eguerdian Bilbon, Donostian eta Gasteizen. Osakidetza defendatzea eta osasun publikoa desegitearen aurkako aldarrikapenen atzean milaka lagun atera dira kalera, Garazia jazta. Bai, ala da, zuk aipatu duzu, milaka lagunek bete dituzte Gasteiz, Donostia eta hemen Bilboko kale nagusiak, hemen Bilboko manifestazioa duela minutu gutxi bukatu da plaza honetan bertan. Herritarren artean kezka sumatu dugu, Osakidetza urten poderioz kalitatea galtzen ari direla uste dutelako, ala sumatzen dutelako, eta antzeko gauza kontatu dizkigute, osasungintzako profesional batzuk ere hemen manifestazioan aurkitu ditugunak behintzat. Sindikatuek mai sektorialean parte hartzen duten, sindikatu guztiek aho batez deitutako deialdia izan da gaurkoa, eta guztien artean mahai gainean jarri nahi izan dituzte Osakidetzak dauzkan arazo eta gabeziak. Pandemia aurretik datozen gabeziak direla azpimarratu nahi izan dute, eta osasun sailari eta sagardui sailburuari ere zuzenean mezua bidali nahi izan diete. Konponbideak egon badaudela, baina borondate politikoa falta dutela. Osakidetzaren defentsan langile eta herritarrek Bilbo, Donostia eta Gasteizko kale nagusiak bete dituzte. Kaldakoko ospitalien, enfermerienaz. Asko ebentuala gara eta fijo gitzi dauzen, baina eski hori nik uste dut ala arazoe jau posaketana. Osaltasun handia dago ambulatorioetan ibiltzeko, eskaera medikoakin egoteko. Osasun arloko sindikatu guztien deialdi bateratuan, osasun publikoa desegin nahi duela leporatu diote Eusko Jaurlaritzari. Itxaron zerrendak proba diagnostiko baterako bikoiztu egin diala, eta adibidez kirurgiako itxaron zerrendak ere 126 handitu diala. Nahi dute Osakidetzak ondo funtzionatu ez dezan privatizazioari jotzeko. Kalitatezko osasun publiko bat bermatzea eta bere langilekiko ere begirunea errespetatzea. Ezin dutela gehiago haserre profesionalak, lan baldintza geroz eta prekarioagoak dauzkatela kexu. Osakidetzako langile moduan naskatuta gaudelako, ezin dugu gehiago. Eta lehen arretan, egoera oraindik ere okerragoa dela nabarmendu dute. Itxaron zerrenda gero eta handiagoak direlako. Osasun sailak langileen aldarrikapenei entzungor egiten diela salatu dute sindikatuek. Mahai sektoriala guztiz blokeatuta dago, osasun sailak nahi duelako. Gauzak horrela, jaramon egin arte mobilizatzen jarraituko dutela ohartarazi dute.